zituen, hizkera jakinak eta arauen arabera edo deskribatzeko ariketak eta asko erakartzen dituen. Hizkuntzaren maila desberdinetan arauak eta zeugarriak sailkatzeko ariketa mota horiek, fonologia kontua, morfologia izenan eta aditzana, sintaxisa, hiztegisa eta abar. Dialektologiako eskoletan ere gustora ibiltzen nintzen, oso gustora binera. Hortaz batetik, bazauan gai horretarako neuka joeratxo bat. Bestetik berriz kezka bat ere bai, edo ardura bat edo. Azken urtietako gaitzako eta zeukan nire ustez Elgoibarko euskeria. Igual gaur egun modan dauan berba batekin hori deskribo behinke, nolabait hizkuntziaren globalizazioa edo homogeneizazioa bintzat erabili gehinke, ez da hitz hori. Hitz potoluak dira, igual beste erabatera esan da, Elgoibarko euskeria berezkoak zituen ezaugarri askotako indar galtzen aiziala behitzentzat jaten, ez da? Indar galtzen ezpaldin bada, are batzutan, erabat desagertzen ere bai, ez da? Batetik euskera batuaren gehixegizko erabileria bazauan, nire ustez. Euskera batuak hartu behar zituen esparru askotxo hartzen zituen, nire ustez. Eta bestetik beti bezala erderiaren presio ondi samar bat, ez da. Eta zeo zer egin biharra zegoen. Konturatu ginen bai Elgoibarko izarra eta bai ni neu, konturatu ginen zeo zer egin biharra zegoen da, eta horra hasi ginen martxan jartzen. Hanek esan dau, ni pixka bat, pentsetan berandu goku azala kontua, uste bat esan dau, eta seguruena bera daola zuzen, bera da bilela zuzen. Baina, klaro, nik 89 jarri nagoan, igual hasierako kontaktu lehen hau izan zian, baina lana hasiria ziberez guzteot, Ibon eta Ainoa eta Okerrezpatzen bete, Okerrezpan dago, 89 edo hasi gendu zela, ez da lana. 89 bukaera bian edola. Bere hola ziginan, Elgoibarko herri hizkeria, ahozko tradizioa bizi berritzeko proiektu horretan martxan jartzen. Lehen da biziko pausua zein izan zen, gure aitzitza amamen euskeria jasotzia. Ahalik eta era osuenian jasotzi izan zen lehen da biziko pausu hori. Nere buruari galdera asko egiten nio zen. Eta berez galdera horreri erantzutia tokatzen zen. Nola esaten zeben zazue bateko Elgoibartarrak? Eitxia ala eikia. Uste bi ondo esan da aldao Elgoibarren, gaur egongo umiak eta ez esaten dabe. Hori depositxu hori Elgoibarko erakusle mota bat alda. Gai horren gainean jardun genuen, ala gai horri buruz jardun genuen. Ikako aditzaren formak zein dira Elgoibarren. Zalantza berriz amarra dugu gure artean, elgoibarren.neten izan da oindikoen